2036ko apirilaren 13an munduaren amaiera iritsi daiteke. Eta Apophis izango da erruduna. Ez, suge gisa gorpuztutako kaosaren eta heriotzaren jainko egipziarra ez. Askoz ere beldurgarriagoa den Apophis asteroidea. 300 eta 400 metro arteko tamaina du, eta historian lurretik gertuen ikusi ahal izango dugun astro handiena izango da. Goazen harira, 2029ko aprilaren 13an, bai, 29ko aprilaren 13an, zientzialariek kalkulatutako 900 kilometroko leiho baten erdigunetik pasatzen baldin bada, lurra bete-betean joko du 2036ko aprilaren 13an. Egiari zor, asteroideak lurra jotzeko duen probabilitatea milioietik eskukada batekoa da. Baina loteria erosten duzunean, aukera gutxiago dituzu irabazteko Apophis lurrera erortzeko baino. Tira, gauza bat egia da.